gudaren ondorioz gaur egun ezagutzen dugun Ipar Amerika desagertu eta Panem deitutako herrialdea sortzen da. Gerraz betetako iragamatek 12 barrutitan banatutako herri bat utzi dute. Kapitolioaren aginpide tiranikoaren menpean bizi dira herritarrak, miserarik handienean. Kapitolioak gudaren zigor moduan, distriktu bakoitzak urtero 12 eta 18 urteen arteko neska eta mutil bana bidali behar ditu joko telebistatu batzuetan borrokatzeko, non irabazle bakar bat dago. Kasu honetan, bizirik irteten den bakarra. Garek atazkatzu honetan, pertsona bat baino ez da usartuko arauak austera eta bere familiarentzat zer jana ekartzera. Katniss Everdeen, 16 urteko neska bat. Denborarekin, jokoetara joateko gazteak hautatzeko eguna llegatzen da. Hautaketa hau, zozketa baten bidez egingo da, eta urtero, gazte baten izena aldi batez sartuko da zozketan. Nesken lekuan, Katnissen ahizpa txikiaren izena ateratzen da. Prim. Katnissek, beraren ordez aurkeztuko da jokoetara joateko. Mutien lekuan, Peta Melark agertuko da, txikia zenetik ezagutzen duen mutiko bat. Katnissek bere jarrerarekin erakutsiko digu egorarik muturrenetakoetan ere leku egin behar zaiola maitasunari eta respetuari. Baztertu behar dela traizioa eta hautatu behar dela adiskidetasuna. Tiranoei kontra egin behar zaiela, norbere printzipioi eutxiz. Haren printzipioak proban jarriko dira gozearen jokoetan. Ordua da, ezin datzera egin, jokoak astera doaz. Katnissek ondarrera atera behar du eta bizirik irauteko borrokari ekin behar dio. Hasi daitez gozearen 64. Jokoak.